Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure Jaunaren grazia eta Jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizu gurekin. Eta zure espirituarekin. Zeridiok, itxaropen aldien aurrera goaz. Mariaren antzera Jaunaren etorrerarako presegon nahi dugu. Aitor dizagun, apalki gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus Jauna, biozuratua salbatzera bidalia, erruki Jauna. Jesus Jauna, pekatari dei egitera etorria, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus Jauna, gura deotoitz egiteko, Aitaren eskuinaldean zaituguna, erruki Jauna. Errukidakigula Jainko guzti zahaltxoa eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Egin dezagun otoez. Izur ezazu Jauna, gure bihotzetan zeure grazia eta egizu, aingeruak esanik, zure seme Jesukristo gizon egin dela jakin dugunok, haren nekaldiaren eta gurutzearen bidez, iritz gaitezela piztueraren ospera. Zure seme Jesukristo gure Jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta Regi bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Egun haietan, Jaunak honela hitz egin zion Akazi. Eskazaiozu Jaunari, zure jangoikoari, ezaugarri bat zuretzat, naiz lurraren barrenean, naiz zeruen goienean. Eta Akazek ez diot eskatuko, ez dut tentatuko Jauna. Orduan Isaiasek, entzun Daviden etxe, gutxi aldizkiozue gizonentzat aspergarri izateari, jangoikoarentzat ere aspergarri izan behar alduzue. Horregatik, Jaunak berak emango dizue ezaugarria. Begira, Birjina ordun dago eta semea izango du. Emanuel ipiniko izen hau. Izen hau da, jangoikoa gurekin. Jaunak esana. Salvatzailea, zatoz emaile, zuri zaigaldean gaude gu hemen. Ona izen zaila zure lurra
guztien barkamena, zukenduan gugena, salbatzailea, zalde baile, zure zaimana, gaude gu hemen. San Paulo apostoluak erromatarrei. Paulo, Jesukristoren zerbitzaria, apostolu izateko deitua, Jaungoikoaren evangeliorako bereizia. Evangelio hori liburu santuetan profeten ahoz agindua zegoen eta Jaungoikoaren semeari dagokio Jesukristo gure jaunari. Haragiz, Daviden gandik jaioa eta Espiritu Santuak Jaungoikoaren seme ezarria. Ahalmen guztiak hartu ditu honek hilen artetik piztu den ezkero. Harengandik hartu genuen guk grazia hau eta eginkizun hau. Gentil guztiak sinismenera ekartzea, haren izenaren aintzarako. Haietakoak zerate zuek ere, Jesukristok deituak. Grazia, beraz, eta pakea zuei. Jaungoiko gure aitagandik eta Jesukristo gure jaunagandik, Erroman zaudeten Jaungoikoaren maite guztioi bere herri santuko izatera deitu. Jaunak esana, eskerrak zaik, jauna. Alleluia. Jauna zurekin eta zure espirituarekin. Jesucristo evangelioa San Mateoren liburutik. Aintzat zuri jauna. Jesucristoren jaiotza honela gertatu zen. Jesusen Ama Maria Joserekin ezkontzeko izemana zegoelarik, elkarrekin bizi izan baino lehen, haurdun aurkitu zen Espiritu Santuaren egitez. Haren senar Josek gizon zintzua baitzen, eta ez baitzuen bere emaztea salatu nahi, isilka utzi eta joatea erabaki zuen. Baina asmo hori gogoan, zerabilkiela Jainkoaren aingerua ametsetan azaldu zitzaion, eta esan zion, Daviden seme Jose, ez izan beldurrik, Maria zure emaztea etxean hartzeko. Sabelean daraman aurra Espiritu Santuaren gandik bait dator. Semea izango du, eta zuk Jesus ezarriko diozu izen. Horrek salbatuko bait du bere herria pekatuetatik. Guzti hau gertatu zen, jaunak profetaren ahoz esandakoa bete zedin. Begira, Virginiak sabelean sortu eta semea izango du, eta Emmanuel ezarriko diote izen, hau da, Jaungoikoa gurekin. Josek, lotatik esnatu zenean, jaunaren aingeruak aginduz bezala egin zuen, eta bere etxean hartu zuen emaztea. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Zinideok, denbora azkar doa, eta ia ohartu gabe iritsi gara abenduaren azken igandera. Laugarren igande honetan, gure begien aurrean dugu jada Jesusen jaiotzaren misterio handia. Eguberriak ate joka ditugu, eta sinustonontzat egun bereziak eta unkigarriak dira. Itxaropenez,
eta pozaz beteak. Gaurko evangelioak jaunaren sortzea dakarkigu gogora, eta protagonista beretzi bat aurketzen digu, San Jose. Ez da sarri agertzen evangelioetan, eta agertzen denean ia izik gabe. Hala ere, bere isiltasun horretan, fede sakona eta bihotz handia aurkitzen ditugu. San Joseren bertitureik handienetako bat humiltasuna da. Ez du bere burua lehen planoan jartzen, jainkoaren plana onartzen du, ulertu gabe ere, konfiantzaz eta leialtasunez. Zintzoa eta langilea da, eta beti prest dago jainkoaren borondatea betetzeko. Bere bizitza osoa zerbitzuan emana dago. Mariari, Jesus haurtxoari eta jainkoari berari. Josek ere, Jesusen etorrera harriduraz, iluzioz eta poz handiz bizi izan zuen. Beldurrak eta zalantzak izan arren, fedeak gidatu zuen. Horregatik, gaurkoan, bera dugu eredu. Isilean, eguneroko lanean, jainkoaren presentzia bizitzen dakien pertsona. Gaur gu ere, gonbidatuak gara San Joseren jarrera gure egitera, humiltasunez, konfiantzaz eta fedez bizitzera. Eta bere bitartez eskatzen diogu jaunari. Eguberriak, iluzioz, pozez eta batez ere fedez bizi ditzagula. Gure bihotzak irekita, Jesus gure bizitzara etor dadin. Sinisten dut jangoiko aita guztidun zer lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu, eta Andre Maria Virginia gandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hilzatua, hila eta biratua izan zena, infernetara jaitsi, eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeretara igo, eta jangoiko aita guztidunaren eskuinaldean jarri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, araiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Eska dezagun senideok jaunaren laguntza, bere errukiz mundura etor dadin eta salbamena ekar diezagun. Fededun guztiak presegon daitezen, Maria bezala, Kristo onartzeko eta har bezala, bere hitzak bihotzean gordetzeko. Eskaini ezaiogun jaunari. Fedetik urrunduarren eguberriak ospatzen dituzten gure senideek aurki dezatela Evangelioko berri ona. Ez ilunpetako argi izpi bezala bizitza osoa argitzen eta laitzen duen argi iraunkor eta eder bezala baizik. Eska diezaiogun jaunari. Jaunaren jaiotza ospatzea gerta dadila, zalantzan daudenentzat argi eta barne minez bizi direnentzat babes eta laguntza. Eska diezaiogun jaunari.
Jainko gure jauna, entzun gure otoitzak eta emaguzu zure nahia onartuz bizitzea. Promesa guztiak betetzera mundura etorri zen, zure semea bezala esaneko izanez. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Senideok, egin dezagun otoitz guzti batean Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Jauna, Maria doatxoren sabel garbia bere indarrez bete zuen espirituak santo egin bitza. Zure aldarean jarri ditugun eskaintzak. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen nonai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jangoikoa guztidun betiereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berau dugu profeta guztiek aintzinatik adierazia, Ama Virginiak maitasun samurrez zabelean ekarria, Joanek etortzekoa zela esana, baita etorria zela ere erakutsia. Berari esker, pozez ari gera eguberri misteriorako prestatzen, otoitzean erne aurki gaitzan, eta bere gorespenetan alai. Horregatik, aingeru eta goian guerekin eta zeruko talde guztiekin zure aintzari gorazarre hau, beti eta beti abesten diogu. Santu, Santu, Santua, digan guztien jainko, Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santo gizkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak sadu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ugia hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikasleei eman zien izanez. Artza zue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien ezanez. Artza zue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri.
Hau da sinismenaren misterioa. Eta Kristus erara jauna, zu berriz erorri arte, Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbizari onartu gatuzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Leon Gurita Santorekin, Florentzio gure gozenarekin eta Liz gizon guztekin batean. Era berean izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiek ere, arizazu zeure arpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizitza eritze dezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia Duatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adizkidea izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko algusti durorri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta hantza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindutara kutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zebana, santu izan bedi zure izena, etorre dizure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala gurean ere, emaiguzu hau, egunontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere bere zordunen, barkatzen diregun ezkero. Ez gaizazutzik eta bihan egotzen, baina atera gaizazu gaitzetik. Atera gaizazu jauna gaizuzietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garri bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei pakea uzten dizuen dure pakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea mamotazuna, erregi bizi baizarra gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea betizuekin, maiozu pakea ekarri. Maitasuna, bakea, begi batera, eskaintzeko, natorrez gure batera. Ekarturik gaudera, Amen.
Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsua jaunaren mehaira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure izan sartzeko, baina ezazu itxu. Egin dezagun otoiz. Betereko erospenaren agiria harturik eskatzen dizugu jainkoa guztiduna. Zenbat eta hurbilago izan salbemeneko jaia, hainbat eta gartsuago presta gaitezela zure semearen jaioteguna ospatzeko. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Erenka zaizatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoaze jaunaren pakean.